Grabatzen ari garen unean gaueko 12 izateko 19 minutu falta diren honetan, gaur Las Palmasek eta Bartzelona Gran Canaria estadioan jokatu duten Santander Ligako eSports Ligako 19 garren jardunaldiko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena azkenerako kuleentzat izan da bat eta biko emaitzarekin, polemika eta guzti lehenik eta behin hamaikakoak errepasatuko ditugu. Izan ere, Las Palmas ohiko moduan 4-3-3ko sistemarekin zelairatu da. Álvaro Valles izan da ATP-an, lauko lerroan atzealdean eskuinegaletik Ale Suárez, ezkerregaletik Sergi Cardona eta erdialdean Koko eta Mika Marmol. Aurreratuago zelai erdian Javi Muñoz eskuinetik, Perrone zelai erdian eta Kirian ezkerretik, eta goian Munirre jokatu du eskuinaldetik, Moleiro ezkerretik eta Sandro izan da goian golaren arduradun. Bartzelona ere ohiko moduan 4-3-3ko sistemarekin irten da, kasu honetan Iñaki Peña jokatu du ATP-an, Cancelo jokatu du eskuinegaletik, gero gainera aldatu egin behar izan du jokalari portugaldarra Xavi Hernándezek, Balde izan da ezkerregaletik, atzealdearen erdialdean Kunde eta Araujo, zelai erdian Sergi Roberto, Gundogan eta Frenkie de Jong, eta goian ezkerraldetik Ferran Torres, eskuinaldetik Rafinha, eta goian golaren arduradun Robert Lewandowski. Bueno, Bartzelona asko dauka hobetzeko denboraldi honetan, joko aldetik eta oso behartsu dabiltza Xavi Hernandezenak, jada denboraldiaren erdialdean edo ikusten ziren zalantza horiek orain jada geroz eta sendoagoak dira. Txapeldunen ligan zortea izan zuten hasierak ongi harrapatu zituela, baina gerora erabat amildu egin ziren eta larri lortu zuten multzo fasea pasatzea, eta gaurkoa benetan Gran Canaria zelaian naiz eta irabazi oso irudi behartsua eman dute. Las Palmas ez dugu esango gehiago izan dela, baina bai askoz ere futbol hobea erakutsi duela, arrisku gehiago ere sortu dute kanariarrek, eta jada 11. minutuan arazoak hasi zaizkio Bartzelonari. Izan ere Joao Cancelok min hartu du eta bere ordez Andreas Christensen atera da. Horrek noski Xavi moldaketak egitera eraman du, eta kasu honetan Ronald Araujo ezarri du eskuinegalean eta Andreas Christensen atzealdearen erdialdean. Gerora pixkanaka Las Palmas ere gora joaten hasi da, eta 12. minutuan kasu honetan Munirrek Sandroren pase eder baten ostean bat eta hutsekoa egin du area barruan Iñaki Peña gainditu hemen. Zelai erdian Bartzelonak arazo handiak ditu, eta hor bi jokalari oso garrantzitsuren falta ikusten da, batetik Gabi eta bestetik Pedri. Pedri batez ere jokalari kalitate handiagoko jokalaria da, Gabi behar bada borrokalariagoa, zelai erdi horretan oreka gehiago ere eman diezaioken jokalaria sendotasunari dagokionez, baina gaurkoan Frenkie de Jong eta Gundogan eta Sergi Roberto ez dira bat ere fin ibili, eta atzealdean ere zalantza handiak ditu. Jada Xabik ez daki atzealdeko lerro hori aurreratuago ipini, atzeratuago, eta hegaletan berdin dio zein taldek ikeragarrizko mina egiten dio. Eta gaurkoan Las Palmasek bai Moleirorekin eta bai Munirrekin min handia egin dio hegal horietatik. Lehen golau horren adibide eta isla garbia izan da, eta kasu horretan Baldek errendimendua asko jaitsi du. Urte honetan jada ez dauka lehen zeukan sakontasunik, lehen zeukan arriskua sortzeko ahalmen hori edo ez dauka jada Baldek. Gero eskuinegalean ere Araujo zalantzekin ikusi dugu, eta oso ahul Barça hasiera horretan, eta Munirrek lehen gola egin du. Gerora gainera Las Palmas ez dakikildu, Xavier García Pimienta Bartzelonako eskolakoa da, Masiatik ateratako entrenatzailea, eta bereak hasieratikan oso garbi daukan ideia da baloia nahi duela Las Palmasekin, eta alaxe egiten du. Eta gaurkoan gainera Bartzelonaren presioa oso ahula izan da beste alde batetik. Beste
norgehiagoketan askoz ere hobeto presionatu dute kulek, gaurkoan ordea oso ahul aritu dira, baina egia da arriskua sortzeko gaitasuna izan zezaketela behar bada hor Las Palmasek atzealde hori aurreratzen zuen unean, ezta? Hau da, baloi luzeak ipini eta horretan saiatu dira. Araujo eta Christensen batez ere erdialdean Lewandowski bilatzen edo Rafinharen abiadura edo Gundoganek baloia jaistea, modu batera edo bestera saiatu dira. Las Palmasen atzealdeko lerroa esan bezala oso aurreratua zegoelako eta hor beste jokalari oso garrantzitsu bat izan du Las Palmasek. Kasu honetan Álvaro Valles. Álvaro Valles atzelari bat gehiago zen. Las Palmasek bazekien atzealdeko lerroa pixka bat aurreratzen baldin bazuen Bartzelonak ere badaukala almen hori gora jokatzeko. Eta horri garrantzia eman da Álvaro Valles ia une oro oso erne egonda eta ez dio utzi Bartzelonari arriskua sortzen hor eta atzealdeak akats horiek egin zitzan eta benetan hori oso azpimarragarria izan da gaurkoan atezainaren aldetik. Lan handirikan ez du eduki, baina hori oso aipagarria izan da. 28. minutuan berriz ere atzealdean egindako akats batzuen ondorioz, Sandrok jaurtiketa egin du eta Iñaki Peñak ukitu ezpadu ere, uste dut Kunderi eman diola zutoinera joan da baloia, baina kornerra izan da eta hor jada Las Palmasek bigarren abisua eman da zeukan eta hortikan aurrera lehen zatian ez da askoz ere gehiago gertatu esan dugu. Zelai erdian oso ahul Bartzelona, Las Palmas batez ere egaletatik Moleiro eta Sandrorekin minikeragarria egiten, Moleiro eta Munirrekin minikeragarria egiten ari zen, horrez gain zelai erdiko jokalariek ere presentzia handia izan dute batez ere baloia ateratzerako garaian, eta hori noski Bartzelonaren aurka ezinbestekoa zen eta horregatikan Las Palmasek lehen zatiain ona egin du. Bigarren zatian ordea gauzak pixkanaka aldatzen joan dira eta Bartzelonak beste aurrera pauso bat ere eman du. Ziur aski Xabik sekulako haserrealdia izango zuen atxeden aldian, sekulako herri eta botea izango zien jokalariei eta bigarren zatian beste modu batera irten da Bartzelona. Jada parekatuago ikusten genuen batez ere baloiaren aldetik, baita ere jokoa banatzerako garaian eta abar, Rafinha eta Ferran ere hasi da agertzen lehenengo zatian. Rafinha bai saiatu da, baina Ferran ia desagertuta egon dela esan dezakegu Valentziarra. Eta 55. minutuan zorte apur batekin hor jada Las Palmas pixka bat ondoratu duenean hori zen Bartzelonaren beste gakoetako bat. Las Palmas ondoratzea oso aurreratua baitzegoen eta hain aurreratua dagoenean talde bat esan nahi du eroso dagoela bera kontrolatzen ari dela norgehiagoka eta ondoratu duenean jada atzealdea area barruan zeukan eta hor baloiak urruntzen hasi direnean eta jada Bartzelona pixkanaka presio gehiago sartzen hasi denean hor baloi bat ez dute bat ere ongi aldaratu eta Sergi Robertok Ferrani emandako pase baten ostean hainbat errebote eta izan dira, zorte apur bat ere izan du, baina Ferran Torresek azpitik maixuki gainditu du Álvaro Valles. Hori arnasaldia izan da Bartzelonarentzat, baina ala eta guztiz ere Las Palmasek jarraitu du borrokatzen, baina hemen jada oso fisikoki eta oso nekatutak ikusten ziren jokalariak, batez ere hor aurrealdean jada etzegoen lehen zatian zegoen txisparik, zelai erdian ere geroz eta pase gehiago utxe egiten zituzten eta norgehiagoka edo zeinen aldera eror ziteken gero aldaketa ere egin dituzten oski, Marc Cardona atera du, Moleiro ere kendu du, Sandro ere, aurrealdeko jokalaria da nekatuak zeudela esan daiteke, García Pimientak ere erdialdeari garrantzi gehiago eman nahi izan dio ikusita Bartzelonak ere egingo zituen aldaketa horiek ez, Bartzelonaren kasuan Lamin Yamal, Fermin López eta Víctor Roque eta Joao Félix atera dira, Joao Félixek gaurkoan beste behin ere ez du bateren horreiagoka egin eta daraman dinamika oso kezkagarria da Bartzelonarentzat, Víctor Roque gaur egin du debuta,
Fermin ere fin ibili da, eta Lamine Yamal, oraindik ere 16 urte ditu, eta egia esan mutiko honi egiten duenarekin nik uste nahikoa daukala, eta bera baita Bartzelonan desberdintasuna markatzen dituen jokalarietako bat. Jada, 83. minutuan hori bai ikusi dena da, jada nekea geroz eta handiagoa zela, pase eskaz asko, aurkariari emandako pase ugari, ez egonkortasuna zen nagusi bi taldeen artean, eta ikusten zen bi taldeek egindako akats batek edozein momentutan gol batean amaitu zezakeela, eta gutxi gora bera horrelaxe izan da. Izan ere, jada Las Palmas erabat nekatuta zegoenean, Ilkay Gundogan baloi bat errematatzera joan da erdiraketa baten ostean, jada Álvaro Valles ere pasea zeukan, eta atzetikan bigarren zatian sartu den Singraben sartu zaio, eta bultzakada horren ondorioz penaltia adierazi du González Fuertes epaileak. Nik uste penaltia adierazi zitekeela, baina zergatik gaurkoa bai, eta aste artean anoetakoa ez, horren inguruan hitz egingo dugu behar bada, luze eta zabalago, kontu epaileak penaltia ikusi du, nik uste ongi ikusitako penaltia dela, eta barrak inondik inora ere zuzendu beharretzuena, eta horren ondorioz Gundoganek bigarren gola egin du, eta Bartzelonari arnasaldi ikeragarri eman dio. Esan bezala, naiz eta irabazi dinamika txarrean daude kuleak, une honetan 3. postuan daude Real Madrid eta Gironaren gandik 7 puntutara, aldiz Las Palmas 10. postura erori da 25 punturekin. Hauxe beraz esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzu, bitartean on izan, agur.